Ekaizenteretik, behin eta berriz azaltzen ari gara, bai Estatu Batuetan eta bai Europan politika monetarioan, diru politikak dituen kontraesan nabariak. Eta zen puntoraino kontraesan horiek diren kaltegarriak Europar guztiontzat gure kasuan. Batak baino gehiago galdetuko dau, nola da posible kontraesan horiek praktikan gertatzea. Hori azaltzeko, ekonomia politikoaren esparruan kokatu behar gara. Eta konkretuki, politika publikoen atzean dauden interes ezberdinak. Interes batzuk eta dabaki estrategia politiko batzuk mugitzen dira interes orokorraren arabera, beste batzuk ez. Beste batzuk mugitzen egin dira, sektor industrial konkretu batzuen interesa arabera, eta hau esan behar da, argi eta garbi, politika monetaria. Eta banku zentralen, mendebaldeko banku zentralen politikak mugitu dira azken hamarkadetan eta oso modu nabarian krisi honetan banku handien interesen arabera. Interes horien arabera jarritu ziren krisia lehertu arte jarraitu ziren politika espansiboak, krisialdia lehertzen danean etengabeko laguntzak, eta etengabeko baliabideen eskualdaketa banku zentraletatik banku handien poltsikoetara. Hori modu diferentetan azaltzen da. Alde batetik, batez be, politika monetarioen funtzionamentuan ez dalako inolako ardurarik ziurtatzeko benetan politika monetario espansiboen bitartez sortzen dire eta banatzen diren rekursoak ekonomia realera ailegatzeko. Eta hori izan beharko litzake argi eta garbi politika monetarioaren helburu funtsezko bat. Hau da, milioi guzti horiek, eta milioi asko dire, momentu honetan, azken operazioan, Europako Banko Zentralaren azken operazioan, orain martxan dagoen operazio horretan, badakizu, barne produktu gordina, Eurogunearen barne produktu gordina, 11% hitz egiten ari gara. Bilioi bat euro baino gehiago, 1,14 bilioi zehazki. Baliabide guzti horiek bankuen eskuetan jartzen dire. Bankuek dit edo prestamo edo kredituen bitartez, edo bankuek dituzten aktiboak erosiz. Arrazoa funtsezkoena da, bankuei ez zaiela baldintzarik jartzen ziurtatzeko errekurso horiek azkenian ekonomia realean amaitzen direla. Ekonomia realean, ekonomia produktiboan, industrian, azpiegituretan, eta bar. Azkenian, rekurso horiek jartzen dire bankuen eskuetan, eta bankuak batzutan inbertitzen da ekonomia real, beste batzutan ekonomia espekulatiboan, beste batzutan gordetzen da, euren balantzean, euren likidezia eta euren solventzia hobetzeko, eta beste batzutan inbertitzen da Europatik kanpo. Hori dana ez kontrolatzea, ez dakola inolako azalpenik, inolako zentzurik, eta onartezina izango litzake gure politika publikoentzat.